eta pilulak irensten ditu bata bestearen ondoren. Bat, bi, hiru, hamar, edo hogei pilula batera. Emakumeak gau maitxoko edagotzia hartzen du, eta kolpe batean uda edaten du. Edalontzia gau maian uzten du berri dute. Gero, ohean etzaten da buruz gura eta begiak izten ditu. Emakumea ez da bat ere mugitzen. Agure bat eta jokalaria, bata bestearen ondoan. Berriz ere, berdin du. Bai, sinieste zina da. Eskuntza. Bai, bai, sinieste zina da. Jokoa beti joko. Aspaldiko partez izan dudan, arebiorik gogorrena zaitut. Egia da. Bai. Bizitza osoan ibili naiz neure burua prestatzen. Ez duzu hain zaharra emate. Oso engainak arnia da itxura. Zeuk esaten badazu. Baina, zuk ere, ondo jokatzen duzu eta gaztea ematen duzu. Ez pentsa. Oso engainagarria da itzura. Arrantzalean entzen. Laku ondoko erdizka batean. Oraindik ere, arrain usaina dari nire atz muturre. Agureak eskua erakusten dio. Jokalariak ez dio kasorik egiten. Xake piesat bere lekuan jartzen hasten da partida berrirako. Baina, hankaz gora ezarri du dorrea. Naita ezarri ere. Agureak begira-begira gelditzen zen. Horrela kokatu behar dituzu pisak. Zuk egia hankaz gora jartzen duzu. Eta nik, sakeko txontxo bidu. Ez izan sakarra. Zilegi duzu, gezurretan aritzea. Baina barru-barruan badakizu, zuzen nabiela, arrain, usaina eta guzti. Pausa. Bai. Biltegi batean nibilia naiz. Jokalariak, pieza behar den moduan jartzen duzu. Hara, lehenko moduan gabiltza nonbait. Arratsalde osoan naiz. Berrinketa, berri nore? Zuk ez omen duzu inoiz galtzen, gehien ez berdin du. Beraz, esan daiteke, irabazi dudala, berriro ere. Jokalariari ez dio, grazia aldirik egin komentarioak, aguriari begira gelditzen da. Ida, dena den, honezek emango digu berriro jokatzeko irrika. Baina ez betiko, gogoan izan. Bai, gogoan daugat. Ea, tablak beraz? Jokalariak eskua luzatzen dio bostekoa emateko. Agurea pentsakor dago eta ez dio kasurik egin. Egia esan, penatuta nago. Ez diot nahi beste irakatzia da bari. Denizkion sakeko gora bera guztiak azaldu, adibidez. Bizitzan aurrera egiteko behar direnak. Jokalariak airean gerdintu den eskua erretiratzen du. Tira. Behar bada, bere kabuz ikasi ditu aurrera egiteko behar dire. Gizakiak asmatu du argitasun kontu hori bere burua engainatzeko baino ez. Lan politak sortu du horri esker zikera. Musika, pintura, arte guztiak, ez dakit, poesia, dantza, literatura... Bai, eta kontu, matematikat, zientzia guztiak ere sarko, sako berean sartu ditzakegu. Izan ere, klar, argitasuna eukidute zede. Eta zergatik ez? Zaki jokoa, bai. Azken finean, zake jokoa gizakiaren argitasun irrika horren metafora duzu. Irrika bortitza eta utza. Eta, ale ere, jokatzen segitu behar duzu. Baina ez betiko, gogoan hartu. Jokalaria eta gurea, elkarrekin doaz kalean barrena. Orduan, parketik joateko zorian daudela parkeko argia iztu itzanika asira berriro, dardaraz. Azkenean, erabat itzalean. Iluna.